Ingemar Sozial Anima Usurbil eta Ingemarka Sozial Anima Lugo Grupo Ingemar Sozial Animaren barruan zeuden. Baina 2018an urte amaieran batekide prozesu batean murgildu ziren, eta hortik Grupo Ingemar Sozial Limitada atera zen. Bide batez, enpresaren egoitzak Gipuzkoatik Galiziara eraman zuten. Zuzendaritza berriak 2009 urtetik aurrera berregituratzeari egin zion, eta apurka Ingemar Sozial Anima Usurbiltik lantegia deskapitaletatuz joan zen den ekoizpena deslokalizatu eta langileak kaleratuz. Halaber, 2017 urte hasieran zuzendaritza zaharrak hartzekonduen konkurtsua aurkitzen zuen, eta hortik hartzekonduen itxuna atera zuen 2017ko azaroan. Gero, 2018an taldearen atiru guztiak bategitea proposatu zen, eta 2018ko urtailaren Usurbiliko lantegiterako bideragarritasun plan bat aurkeztu zuen. Aipatu beharrezkoa da, taldearen aktiboak bategitearen aurretik 58 milioi eurotan baliotsita zeudela, eta bategitearen ondotikan 24 milioi eurotan. Grupo Ingemar Sozial Limitadako zuzendaritzak 2017ko erdiatetik gehien bat den arduraperan dagoen zela proposatu du. Asketxe bat, ere bat, 57 langileentzat. Horietatikan, 31 Usurbilikoak dira, 6 Lugokoak eta 10 Espainiko estatuan sakaunetik dauden 5 biltegitatakoak. Akzio du nagusia izanik, pantalla sozietariaren bat bitartez, 3.000 euroko kapital gehiezkuntza egin zuen 2017ko martxoan, anonimototik. Zeren Grupo Ingemar Sozial Limitadako zuzeneko lehiakideak baitira. Bezero nagusiekiko Grupo Ingemar Sozial Limitadaren jabetzea eta kontrola eskuratu lehian. Gogoratu beharrezkoa da, talde horrek hartzeko dunen konkurtsotik atera zenean hartzeko dunen itxun bat sinatu zuela, eta hemendik hilabete gutxi batzutara sinaturiko zorrari aurre egin beharko diola. Hori horrela, hartzeko dunek bere buruari egin beharko lioteken galdera zer da. Nola egingo diote aurre zorrari balio eratzirik handieneko produktua egiten duela lantegia izte badute? Ela sindikatuen uste dugu erregulazio espediente horren helburua bakarra Usurbiliko langile guztiak kaleratzea dela, eta lantegia iztea. Baina lantegia horrek oso aktibo desidegarriak dituenez 4.000 euroko zuzendaritzak gatazka usatu nahi du Usurbiltik estatuko gainerako lantegi erabiliz. Kaleratzeak errazteko eta gatazka Gipuzkoatik urruntzeko.